Senideok, aitorgintzako unitasunez gure bekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu behar izateko. Erroki jauna, Kristo erroki jauna, erroki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzara, betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun motoritz, hoi jainko Bruno santuari bakardadean zure sarbitzari izateko dei egin zenion. Egiztuaren otoritzari esker, mundu honetako goraberen artean, izan zentzagula beti zure gogoan, zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zuregin eta Espiritu Santu goregin, jainko eta arrege bizi baitan, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomion liburutik, Moises honera mintzatu zitzaion Israelariari. Jaunak Leviren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren dituen kotxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herria bedinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, levitarrek ez dute ondare zatirik gainerako Israeldarren bezala. Jauna bai dute beren ondare, jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana eskarrak zuri jauna. Erantzun salmoa, bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Handira jauna guztiz goresgarri, haren handitasuna ez daiteke igarri. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Zuzena da jauna bere bide guztietan, zintzoa bere lan guztietan. Bertan dago jauna zintzoki deitzen duten guztiengandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldiatan Jesusek esan zien ikasleei, eskatu eta emango dizue jainkoak, bilatu eta akituko duzue, joatea eta zabalduko dizue. Eskatzen duenak hartu egiten baitu, bilatzen duenak aurkitzen eta atea jotzen duenari zabaldu egiten baitzaio. Zuetako norbaitek semeak ogia eskatuta, harria emango ote dio, edota arraia eskatuta zurea emango ote dio. Beraz zuek, gaiztoak izanik ere, zuen seme alabei gauza onak ematen badi badakizue, zenbatez gehiago ez dizkie zeruko zuen aitak gauza onak emango eskatzen dizkietenei. Jaunak esana, eskarrak zuri jauna. Gaurko analizak San Bruno, Poloniako San Bruno ospatzen du. Hain zuzen ere, bere eginkizun nagusi izan duzan kartuja fundatzea. Hain zuzen ere, pentsatu dugu kristau biziaren hasiera bi modutako bizi kristau radikalak sortu zirela edo erabateko jainkoari emanak. Alde batetik, indar handi ukizute batez ere ekialdean eremitek. Eremua edo basamortura baten zirenak eta han egoten ziren bakardadean meditazioa, otoitza, sakrifizioa, aholkularitza, horako lanak egin ez baina batez ere bakardadean. Mundua utzi eta erretiratzen ziren bakardadean bere bizia jainkoari eskaintzeko eta asko basamortuko gurasoak eta hola ditzen zaie. Baina beste batzuk, gero sortu zamen ere, bizi monastikoa. Hau da, taldean bizitzea. Baizik eta fede hori, konsagrazio hori, entrega hori, taldean. Halako taldetxo batek nola bat ere elkarrekin bizitzea. Eta kartuja izango litzateke bien arteko erdibidea. Alde batetik elkarrekin daude, monasterio izaten baitira eta zenbait pertsona bizirik baitira bertan, baina aldi berean modu eremitikoan bizitzen saiatzen dire. Hitz egin gabe apenas, astean oso tarte txiki bat dutzen dute, behin bakarra
fundatzeko, eta nahiz eta bera koloniako izan Alemaniakoa, Grenoble egin zuen, Frantzia. Gaurkoan eskatzen diogu, guk ere gure barne bizi hori zaindu dezagula, eta mundu ondako zaraten artean ere barnen jainkoa arki dezagula. Jainko jauna, zerutik datorren irakaspenez jantzi zegoen Bruno santua. Emai guztu otoitzean ura lagundegula, irakaspen hori lehialki gordetzea eta bizitza zaitortzea zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarre egizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin eta zure Espirituarekin. Gora bihotzak jaunak dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira eta zuzen, egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nahi eta beti guzuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztiun betiereko horri. Egokira bai zu bonestea, guretzat duzun ardura miragarria egatzen gaituzu. Zeruetako erreinuagatik, bere burua Kristori eskainita bizi izan diren santuengan. Horrela, hasiera hartako santutasunera erakartzen duzu berriro gizadia, eta horretik gozarazten dizkiozu hemen, geroko bizi herrian izango dituen dutasunak. Horregatik, santu eta hiru guztiekin goresten zaitugu beti eta beti kantatzen deguna. Santu, santu, santua, dira guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka zure bizdirak, osana zeru gehienetan. Berenkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru gehienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu hori ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zehoala ogia hartu eta eskerrak emanez zantitu zuen eta bere ikaslei eman ziren esanez. Hartzazue eta jan guztiokutatik, hau ere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan karizmaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman ziren esanez. Hartzazue eta edan guztiokutatik, hau ere odolaren karizma data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere hori gari. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zera da jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri hona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kaniza eskaintzen dizkizu zuri eskerrak emanez. Adarean zure sarritzari onartu gaituzulako. Eta abalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ikunok Espiritu Santuak bat egin deitzala. Izango gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora. Leon, gure aita santu eta gotzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna bizkeko itxaropenean apandiran gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zure aurpegiaren argitan, errokizakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun, jainkoaren ama Maria Virginia Doatxorekin, haren sena Jose Santuarekin,
apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin haiekin batean gore zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eta jangoiko guztiun hori Espiritu Santuarekin batean osto eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutxiak jarraituz, bildu gabe esan dezagun, gure eta zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emain duzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ta ez guten taldea eraman, baina atera gaitzazu beltzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emain duzu pakea gure egunotan. Zure errukiak esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure abezorretza, zure aposketen dara, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluen pakea guzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaio zure elizari pakea, eman batasun, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaio zure pakea elkari. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, errokin jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, errokin jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, eman duzu. Hona hemen, jangoikoaren bildotxa, munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak, jauna, ez naiz inor, zuen etxean sartzeko, baina esan zazpit bat eta sandatzen ez. Egin dezagun motoruz. Onartu jauna, Bruno Santuarek jaia ospatzea, zure herriak egiten dizun eskaintza. Egizu, senti dezagula honen bidez, itxaroten denun zure errukien laguntza Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuegin, eta zure espirituarekin berika zaintza eta jainko guztiak gaitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak